txoriene Euskal Herriko sukaldaritza saiorik onena. Ez? Gora, guta. Eta mundukua. Bai, Bilbo inguruan bizi zela jape, hasi jatzu pegatzen, pixkanaka. Ez gira urte asko die. Hemen sortzi urtetatik badie urtiak. Beraz, laizter ingot urte gehiago han, etxean baino, Beraz, bai, egitemen Bilboko izaeria. Eta, bueno, gaur ingoen errezetia, ez da Bilbokua, ze holan ikutu internazional batzuk baditxu, eta da udazkeneko kuskusa. Eta hau ingou kalabaza, azenarioa eta tipula labian jartzen gatza, olixua, rasel janut, piperautxa eta kanelakin, ordu erdi. Gero jarriko kuskusa urakin, egosi ingo, eta gero labatik ataratzerakoan barazkisak gehitxuko ditugu txitxirioak, salda, mertxikak eta datilak. Eta beste ordu erdin utziko. Gero hori nahastu eta barrura. Barregura sartukatzu baino. Ez, barregura ez. Gogua, hau probatzeko esan, bai, ez. Eta olako nasketa bereziak eta nik gustatzen zizkit. Azkenean, tradizionala beti jaten dugulako etxean, eta zerbait berezia eta ikusten duzunean, esaten, hori una honbar da, gaina horrelako frutak hori gaina hori etortzen da, ja gabonak, aurki hasiko dira, arkiak eta jartzen, eta lasterra hasiko, gero eta askarra dut. Baina, bueno, egiz esan, mazpasak eta olako gauzak eta ikusten hemen, ez da ja jente hasi da etxean konpotak egiten ero, baina... Ondiokan urrek emeretzi da, eta ondiokan supermerkautan polboroiak hasi bainoren, Halloween dauko aurretik, hemen berbain dau, mosorrua ondiokan... Eta gu, La Palmara guaz. Aizu. Juntako horren inguruan. Bueno, bere eramate usta zuen urrenguan, maletian, bitartian, joango gara, udazkeneko kuskusa itzen. Eta segatxik udazkenekua. Ez da udazkenian, bueno, nik udazkenian jaten dotelako, zezkenian, ez dakit, oroitzapen honek ekartzen dozta, zezkenian laban doiaz, barazkisak bai kalabaza, bai azenarioa, bai tipula, dana laban, oza, dana laban bero egin ja espezekin, eta horrek ez dakit, ekartzen dozta, eguraldi honekin eurixa eta hotzakin, ez dakit, gustaten jaten zehose da. Ez da udazkenekua bera. Ni udazken maitalean, ni udazkena gustatzen zait. Ni asko gustatzen urtaro gogokoenetako bat, egia dan lehen, sukaldari jatetxetan lan iten nuenean, urrian eta horrela hartzen genituela oporrak, eta urria oso garai ona da, Durango jaiak izaten genituen, baina kanpora joateko, bidaia merkeago daude, egia oraindik eguraldia ere, ona izaten da toki askotan, Euskal Herrian ere, urrian bero ederrakin izan ditu. Eta, itxaso ero gustatzen zaionan dako, ura ere, bero, nik gogoratzen naiz urteatean, ez da, Menorkara ero junginen, urrian ero Mallorkara, eta ura zegoen, uda guztian, guztitan egon da ero, bero egi aukeran. Zer da, hau? Eta, eguna oraindik, niko ez da mosten doa, baina gauzak inaldira, ez? Eta sasoi hona da, ze jente gutxi harrapetan zu, merkeagoak eta dana. Bidaia egiteko, udazkena, nire gustatzen jatu udazkena, ez oporretan joateko da, ez ondartzara joateko, baina hemen geratzeko, eta ez dakit, bero egoteko etxian, daia azteko urtaro hau, ez dakit, sasoiko koloriak, ez dakit, oso erromantikoa pentsatzen jat. Basoak eta oso poliak. Hor pagadi ederrak eta hor landara ingurura eta juten basaete, eta zer esanik ez irati eta inguru horietara, gorri dago dana, ja horbel kirimolak egiten dira izearekinan. Ero arabako herrioxara bai, ikusteko hori maazti guztixak. Aurten aurreratu indala, gaina, bi aste aurreratu da, nik laguna dauzkator lanean daudera upategietan da erotuta ibili dira. Bai. Eta hori beti bezala, ardoa zen mauzkoa? Osua. Oso ona. Ez? Urtetik urtera gero eta hobeagoa. Bai. Kuskusa erabili behar dugu, kuskusa, zerealakin iten dena, bakizu azkenean, bulgurra ezagutzen baduzue, ero olako pasta tamaina ezberdina daude, legunean pastata zitze egiten egon ginen, kuskusa txikiena, oso komodoa, jende asko hartzen duze, egia esan kozinatzeko ez dauka ezer, ur beroa bota, bere neurriaren dobla, eta bera bakarri zurgatzen du, ez da zutan izan behar ez ezer, eta gaina, olako pasta kontuetan itziten duenean, edo zerekin ondo doa, oso tipikoa da, herrialde arabiarretan da, haragi bat, ero arrai bat saltzan ero horren laguntza izatea, zerbait beti saltza daukana, eta, pixkate zaindu nahi duten entzat, ero zerealak ekidin nahi dituzten entzako, oine
nola, kuskusa, nola... Kolirroz, deitzen da, Kolerza, ero. deabruko asmakizun bat. Hori noka? Nik ikusi nahi Instagramen, eta esan zuztien, hau da, izango bazan moruan arroza. Eta esaten da, azalore bat, moztu txiki-txiki, arrozan forma eman, eta horrei kolirroza deitzen jako. Ze badago intxe oso modan keto deitzen den dieta hau, eta azkenian kentze ditzu karbohidrato guztixak. Orduan jendeak zerealak arrozak, edo lako hau, kuskusa edo, beste zereal batzuk jan biharrian, jate itxuste, hori dana ebakitzen daue. Eta egisa da, nik egizan nolako dieten erabat kontrakoa naiz, baina, jatea azal horia txiki-txiki inda, gero hori baita egiten da, azagorriarekin, lombardaro deitzen denakin, zuk hartzen mazu, robot batean sartzen mazu, txiki-txiki egiten duzu, eta inaldozu horrelako sasi kuskus gorri eta zuri bat, eta horrekin inaldozu, gero botatzen diozu piperrak gorri eta berdea dadotan, maspasa batzuk, eta horrelako ospinolio bat, eta kuskus ensalada. Ez da kuskusa, baina bada, barazkia jateko modu bat, eta barazkia jatea ondo dago. Baina keto dieta hauetan, azketen egiten duten da, hidrato guztiak kendu, gehien bat proteinetara botatzen dute, proteina asko sartzen dute, gantzak eta sartzen dituzte, eta ni jende horrek ikusi duena, argaldu egiten da. Baina gero lo ditu bai. Bai, eta azkenian, alde batetik, hori keto dietan hau oso modan dauela, azkenian aholkua eman bihotzu nutrizionista batek, ez telebista saio batek, ez Instagram kontu batek, azkenian joen bizara profesionalen gana. Eta bestalde, nik uste dut, hobe dela danetatik jatia, bere neurrixan, barazkixak, aragisa, hemen askotan berbain duguna ez, azkonean gure produktua, gure materia prima deitzen dana. Bertakoa, ez? Gaina aldala bertakoa gero eta aldala prozesatu gabekoa, hemen erositakoa, 0 kilometroa beti esaten duguna, 0 kilometro bat, eta ez dala jun behar, ez da kinoara, betikoa, hemen gure aitona monak eta jandituzten dilistak eta ensaladak eta horretara joan da. Oso modan jarri dau real food, benetako bai, moda hau, da, nira, ontxe oso modan David. Eta basoia sorri, eta ezken ni real food naz. Nira mamata itite bai, real food zien beti danik izan ni, da etzaukien olako ingelesez izen bat, ez, holan deitzeko. Baina, ez dakit. Karbohidratua buruakin, eta gaina askotan entzuten, betxu nik liburu honetatik atara dut, ero interneten jarritzen dut dieta hau, eta oso ondo doakit. Lehenko eta behin, dieta bakizue personalizatuak izan behar direla. Horretako, oberena aditu egana jotea jende, profesional pila badaude oso onak, Euskal Herrian, gaina herri gehienetan badaude, hoien esku jarri eta izan behar da personalizatua. Agian, berari balio dionak, niri ez dit balio. Ez da berdina, ez dakit, obra batean lan egiten duen pertsona bat, ero bulego batean eseritan lan egiten duen pertsona bat, ero egunero kirola egiten duen pertsona bat, ero, ez dakit, orduan, horren arabera, dieta batin beharko dugu, eta, modu batera jan, baina aldela denetik bezala. Eta azkenean, beti daukagu indikadore bezala, osasunan indikadore bezala, argaltziana edo potoltziana, ez? Eta azkenean, hori ez da indikatibo bakarra, zuk ikusi zeike, pertsona, igual, lodi asko edo pertsona zabal asko oso osasuntxu dauzenak, eta ikusi zeike, pertsona fin asko edo pertsona argal asko, ez dauzen osasunez bate ondo, baina askotan jotzen ditzu aurre iritzi horretara, ez? Ikusi dugu pertsona baldo dixe eta horrek oso txarto jango dago edo, hori osasunez oso txarto egongo da. Azkenian guk itzen dugun gauzi, ez? Dieta honek izaten die beti, pixuz aldatzeko da argaltzeko eta hori, sin más. Kontutan eukin behar dela dieten sektorea industria bat dela. Eta 2021 batean, 132.000 milioi milioi euro mugitu zituela, dolarrak. Berdin da, euro dolar antzekoa daude. Mundu osoan, esango zu. Mundu osoan. Ez, hemen. Ez dakit Euskal Herri maian. Ez, mundu osoan, baina ez dakeri bada. Ez dakeri bada. A ber, zema gente bizidan, hortaz, argaltzeko ez dakiz zer dana eta erotzen ari gara. Jande ezagun denetik. Eta batez ere, ariketa fisikoa egin. Ez duela zetan kirola izan behar, Zezango dago honek, egiten dagoela ez dakizen bat ordu bizikletan. Baina nik egiten duana ez da osasuntxua, Patri. Ni beti esan dut, kirola gure mailan ez da osasuntxua. Goi mailako kirola ez da batere osasuntxua. Imer da ariketa fisikoa. Nik ez dut esaten kirola idea. Berdin zait, pasioan jutea 2 ordu, baina bixi holan,
kontu kontaria izala, baina kosta ike zaizula. Zuk pentsatzen duzu hau, heziketa fisikoa dela? Eskua mugitzia, labana mugitzia, ariketa fisikoa zutik egotean beste denbora mentxorienen kosinatzen. Heziketa fisikoren bat edo itxen dugu? A ber, baina beti esaten diena. Igo gailua igo beharrean hartu eta oinez igon etxeko eskilarak. Noizean behin aldala, igeri lekura joan, eta baserrian hor egoten dana bestaldian, egunero aizkorakin segan, atxurrakin ibiltzen danak, horrek jan iku egiten du. Horrek ez du kirolekin behar. Horrek crossfit egiten du. Hemen inbideguna, errezetiak ingoiaz, eta hemen bota dotzat, lehengo moztu dut tipula, moztu dut asenarioa da zuritu dut, eta kalabaza bai, gure kuia. Orduan, dana moztu dut olan, zati haundixetan, mokadutxu, baina aburu eta haundixabak dien tipul zatixetan bai, gero gatza, gero oliba olioa, eta ontxe botakotzau espeziak. Orduan, nik aukeratu dut kanela, ostotxo bat, hemen, eta gero botakotzat Russell Janut, dana hau nahasketia, baina azkenean Russell Janut bai espadazue aurkitzen igual zuen supermerkautan edo zuen fruta dendaten edo espeziak erosten duzuen lekuan, igual errexagoa espezia lortzia da, edo kurkuma, edo olako olako nahasketaren bat. Eta gero piperautxa goxoa. Gaurko honetan ez noia piperautxa pikantera, gaur gozora noia. Beraz, apur bat goxoa gainetik, hau dana nahaztu ingo, eta ordu erdi joango da labara. Da gero, jarraitzuko berrezetiakin. Ni bain gotzutela ni postre goxua, kusikozu. Ikuste oso hau, zelan dadie, bai, erreingonaz. Eta bakitzu kuskusa herrialde arabiar batzutan eta nola ataratzen da bien txitsirioekin, barazkisekin, da oso tipikoa da, ez? Nik txitsirioak kasu honetan egositxa dauzkat. Vale. Normalien etxien nauenean eta egozte ditut, ez dakit ezagutze dituzun slow cooker, olako makina batzuk. Ez dut izan bat ez, baina bai, horrek, horrek modan egon ziren, ontxe gure air fryerra dago modan, oindala gutxi ingenitxune txorienen, aldozue nahieran ikusi, gure oiasko egal batzuk. Baina, bai, ontxe hori dago modan, air fryerra, baina hori slow cookerra bebai egon zan. Honera, azkenean, ez ordu askotan zehar, hartu, eta dilistak, ero aragia, ero nahi duzuna, baina orduak, temperatura baxuan. Da, ontzi askarra, oia espresa, horren guztiz kontrakoa. Ze slow cookerak itxeitxu, adibes txitsirioak, noik izate ditut, 12-15 ordutan. Nik atzo inituen, beratuta, 40 minutu. 40 minutu. Ez ki, karo, gauzia da, beraz, bere onurak bebai baditxula, eta dana egozten dagoela gutxinaka, bazkenian zure amak eta zure amamak edo zure birramamak ingozaben moruan, dana, hola, su motelian. Ekonomikan, plan txapan eskina batean, beroa justo emoten zuen token, utzi eta orduak. Eta horan oso ondataratzen da. Ez dakizu etxian zaren geixau, ez dakitolako ontzixak edo sukalderitzeko robotak edo ez dakizuk erabiltze dituzun. Robotak, ni naiz, egia da lapiko askarra erabiltzen dudala. Eta potajeak eta horrelako gauzak lapiko askarrean egiten ditut. Mingaina eta horrelako txerriankadak eta horrelako etxean guri asko gustatzen zizkiut, egiten du ditut baita, eta lapiko askarrean. Ez daukadalako gailu hori. Izango nuke, erabiliko nuke, bai egia da, eta ni teoria badakit, eta lagun sukaldariekin da hitz egin da, eta hobeto geratzen dela. Baina, azkenean nik mingaina bat, ez? Behin mingaina gure etxean, mingaina egiten duan, bi asteri behin egin behar dira, gure zenek asko gustatzen. Eta, normalen mingaina egiten du barazki batzuekin, da 50 bat minutuan egin da dago. Bestela, lapiko normalean inbarko ganuke, bestela geixa obiados. Ia 3 ordutara juten gara, 2 orduta piko, segun mingainaren tamaina, ez? Orduan, horren arabera... Egixa da, gaur egun lanakin eta familixakin, eta umiak izaten badozu bereziki, ona di ez, tresna horrek, azkenean denbora aurrezten daue, eta, slow cookerrak denbora aurreztu, ez da huitzen, baina ona dauka... Baina usten dozu hor, ez? Usten dozula, bai, ez zara bertan egon behar, ez da erreko, ez da itxatziko... Ez dozu zaintzen egon behar. Ez dozu inaz, sartuan, eta ero horrek zeuposatzen dut, izango duela denbora holan, konometro batera, sartzen diozu programatu nahi duzun denbora, eta bera bakarrik itzaliko da, eta listo. Badauz programabliak dien batzuk, eta badauz beste batzuk dira automatikoak, zu bakarrik jartzen duzu on edo off. Beraz, igual, alarmia jarri bizu mobilean, ura itzaltzeko.
Baina, bueno, oparitxukotzu bat. Bale, eskerrik aso. Ez, niri egia da, lapiko askarrekin gai gertatzen zait, jartzen du, ni normalean jartzen dut, eta tutua igotzen danetik, minutuak ez, eta ero juten ez, kalera ero, baina zenbat aldiz mendian nagoela igual, ostra, jarri diden porra lapiko askarrekin, eta behin gertatu zitzailean, eta etxera junitzenean, zegoen zukaldean... Benetan, mutil zelako ansidadia. Susto hartu nuen, ja, portaletik entzun niken. Nik bakizu, ez dutela lapiko askarrik erabiltzen, ze kristoneko bilurra ematen duzti, esplota ingo diela edo. Horrek ez di esplotatzen horrek. Hemen, Lasarte bazegoen taberna bat oso famatu ziela bertako txerri belarriak, eta lapiko askar batek, olako handi batek lehertu egin zan, eta uste Miramon eraino iritsi ziela txerri belarri pusketak, sukalde guztiak gehatu zan, kristo egin da. Honek ez dau lehertuko, ze hau labandoia eta gu egongo gare hemen txorieneko sukaldian zaintzen. Beraz, hemen dauzkau barazkixak, txitxirio egosiak be, gehitxu ditugu, eta ontxe datil batzuk, ze bakitzu sukaldae arabiarretan eta asko erabiltzen diela. Berez, lehengo gunean, donutzak gehitzeko, erabili genitxun, datilak, deitzen zienak, datil medjul datilak. Eta izaten zien, askoz be, haundixauak, aragi pila batekin, eta zien, oso goxua gaina. Oso goxuak. Krematxuak eta. Kasu honetan, gero hau, salda batekin joango danez laban, ez ditzugu olako datilak bihar. Eta gero, ekonomikoki bai, igual, apurtxo bat garestixauak behi eteten die. Azkenean datilak, behitu, honek die txikitsuak, ez daukat beste bat konparatzeko, baina honek izaten die txikitsuak bestia da, tamaina bikoitza edo izaten da. Gutxienez. Eta presixoz bai, lau aldiz gehiago izaten die. Gutxienez. Orduan, errezeta bat, honen dako adibidez, ez ditxugula datil medjulak bihar, erabilitiko digutxu honek, deitzen diet, deglet nor. Eta da, supermerkatutan eta aurkitzea ditxugun barietate ospetsuena. Orduan, hau, ni bakizu enazela mazpazen oso salia, eta jendeak ez dut jo, baina zelatan ez arela, mazpazen salia da gero datila gustatzen gatzu eta olako mertxika disekatuak eta olako gauzak. Ez dakiz agatik. Igual da, mania pertsonalen bat, baina honek gustetan jat. Gozuak eta ez dakit. Honek amamakin eta erlazionatzen dire. Gure handia beti gabonak. Gabonekin bai. Gure etxean gabonetan inoiz falta ezin dire, badaude, plater batzuk inoiz ezin dira falta, atzokoa eta gero nik uste dute atzoko arroz krema barazkikin ere ez dala faltako, baina gure etxean, gainera postrea normalean aman kontu juteta, eta amak beti egiten du konpota. Eta konpota egiten du, denetari botatzen dugu. Amak botatzen dugu konpotari, dena. Ez da bakarrik sagarrak eta neuko udareak ez. Botatzen dugu, dena, eta ero hori mazpasak, ikupasak, aranpasak, eta pasak guztiak barrura doiaz, arduakin ondo guztita, kanelarekin, ez eta bera kanela saldeaz izan. Orduan ezan izango plateronen sale, ze honek badauka kanela ikutua eta badauka Russell Hanut eta espezien kontu hau ez. Azkenean dia barazkixak, dia txitxirioak, datilak, mertxikak eta ointxe gehitxuko zau. Salda. 500 mililitro salda, hau dana guztiz beteko dugu, hau izan leike barazki salda bat. Nik oiasko salda jarri dut, ze zigorrek zautan azan. Eta honek gero, labera doa, gero? Hau, labera doia, ordu erditxo. Bai? 200 gradutara, eta gure barazkixek eta gure txitxirioek salda guzti hori xurgatzeko. Eta gero, kuskus batekin zerbitzatuko da. Hau lehorra geratuko da orduan? Lehorra ez, baina... Una saltza lodi bat ero geratuko zer, txitxirioak ite ditugunean moduan. Bai, ontsa ikusiko. Ui, ze gogoa! Labekua ataratzeko. Esan hemen. Ostras, barkatu, nahaztu inez. Aki doian neukan apuntauta eta... Bueno, gure zuzendari gai, musu bat. Ontxe egin bidugu kuskusa, ezta? Edo beste zereal bat. Zuek etxean gure zue bakinoa egin, edo arroza egin, edo, bueno, kolirrozalen esan dugun dietaketuan jarraitzaio basari, kolirroza egin zeike, baina guk kuskusa. Orduan, kuskusa itxeko, piztoko usua, eta indida kantidade berdinen. Hemen daukagu 150 gramo kuskus eta nahaztuko 150 mililitro urakin. Ura edo saldakin bebaien leike. Orduan, hau, hobeto zuan itxian. Nik ez dakit, roboten batera irabiliko zinuke, hau itxeko. Hau tipikoa da jendean mikroin labean iten du, berotu geroan sartu eta utzi, baina egia da, modan daude baita ere, robot hauek zeinek
dena egiten duten, ez? Nasi, berotu, kozinatu, denbora daukate, jartzen dizuen denbora, temperatura, eta jendeak olako gailu, olakoak pilo bat saltzen ari dira, eta jendeak egia da, gero pixat, bigarren eskuko dendetara joan da, olakoak aurkitzen dituzu. Ze uste dute, zuk osagai guztiak sartzen dizkiozula, ze gaina bera badauzka errezetak sartu, eta olako gailua badauzkate, ez? Arroza ez dakit zerekin, ero, ez dakit, aragi bolak saltza, tomate saltzarekin. Eta uste dute osagai guztiak sartu, eta jun lagunekin... Gero zaintzen nago misara, ze pasuak dauz, ezkenia, hori da, berak ez da egiten. Bai, aragi bola batzuk nahi baditzu zuen, lehengo inbida, hori ez, tipula gorri ditu, gero tomate saltxak egitu, gero aragi bolei forma eman, gero gehitzu, gero azkenean pausuak dauzka eta bebai asko landu bida. Orduan, aurrekoan nire lagun Laurak erosi zauen eta bikotiai konbentzitzen hilabetek da. Jo, erosi bigu olako robota eta olako robota eta mutiak esaten zaben, baina zetako ziztogu bier. Azkenean bi gara eta etxien bakarrik afaldu itxen dugu, ze bazkaldu lanien itxen dugu, orduan ez dugu bier da, baina berak zaukan kapritxua. Eta orduan, erosi zauen da konbentzitzen mutia denbora aurrezten zara pila bat. Eta orduan, heldu zanean, zuen asteburu zuen hau itxen, bestia itxen, da azkenean denbora pila bat eman zauen, eta mutiak esan zotan, hau erosi duzu, zure jostailu izeteko, baina ez denbora aurrezteko, ez? Ez, gainean egon behar dela. Badaude 3-4 errezeta, direla osagai guztiak sartu, nasi eta berak egiten dituena bakarrik. Baina badaude batzuk, bexamela, olako arroz esnea eta olakoak, baina beste gehienetan, bertan egon behar zara eta pin, gehitu diozu 200 gramo arroza. Gehitu diozu orain tipula erregozia. Eta orduan, bai, nik beti esatu da, jatetxe batean, lagunek gomendatzen didatenean, jatetxeetan egia da lan asko aurrezten duela. Baina etxe baterako nik neuk enuk erosiko. Eta badago jende bat, erabilpen pila bat, dena egiten dutela hor, eta oso ondo posi daudenak eta... Nik bexamela itxeko erabiltzen dut, baina askotan nik badaukat eta oso garesti irten jaten hau robot oso ezaguna dana. Eta askotan, nezen erragoia izate duzta, daukogu, bexamela batiduak eta itxeko gauzarik garesti xena. Lau gauza itxeko, baina azkenean kapritxo. Baina sukaldeko hautza egia esan be ondo hartzen du, olako katxarro batek, orduan gero, hori aurrezten duzula eta ondo da. Bez, hemen daukau gure kuskusa, aukeran be integrala erosi zeike, hau, normala da, nere ausoko denda arabiar baten erositxakua, beraz, hango markia da, eta hau ura irekiten dau, beraz, hau, zutik kendu, beraz, behitu zelako gauza erreza, ez dugu inungo robotik bihar, ikusi duzue, barazkisak eta txitsiriuak bakarri diela, holan, ontzi baten sartu, espeziatu, laban eta erre eta kuskusa be, ura irekiten. Gatza purtxo bat, kuskusa bota, eta ontsen nahazen dugun bitartean, hau joango da hidratatzen, eta bera bakarrik egosten 5 minututan. Aber, zelan da bilen hau? Zer dino? Dino itxura ona daukala. Bitu. Ontxerak utziko kamarara. Bitu. Ulan bakarrik hori... Bai, ez da? Kareko zu koiaratxo bat oran egurrezkoa... Egurrezkoa eta ero ateratzeko haundi bat... Bai. Egurrezkoa eta ero atateko... Bitxu honek, zerako usain ona daukan, pena bada... Ez zeltzia zua gana. Bai. Bai, eta hemen bitu, aitor bebai sartu gero... Bitu... Kuskusa ere... Kuskusa ina. Zurrupatu du likido guztia... Eta ontsa jarriko zau, likido purtxo bat geixau. Orduan. Baina orkua, ja izango zen... Ebengoa, saldakoa. Salda honek xurgatu dauia barazkixen, sustantzia dana, eta txitsiriuena, eta espeziena, eta mertxikena, eta datikena, eta dauzka hor ikutu, Ipar Afrikako ikutu asko, beraz, bengu? Bai. Later sakona, zapala nune duzu batre? Sakon bat. Eta gabizen berbaitzen energia aurreztiana eta ez, azkenean honek sukalde tresnekin. Bai, horrezekin ez dakit nik aurreztuko da. Horrek motele gozten da bienak horrek gutxi txupatuko dute, ez? Bai, kontsumitzen dau bombilla batek bezala. Aha, gutxi. Bai, oso gutxi. Bai, hori kontutan izatekoak gaur egun, bakizu energiaren igoerakin eta, buruko mina handiak hartzen ari da jendia, nola dagoen dana garestitzen ari da, eta energia hor dago tartean, ez? Askotan, produktu berdina ekoizteko, orain askoz garesti bateatzen zaiet danei,
eta, bueno, hortik tiraka, oin, komunitate energetikoak sortzen ari dira, eta hau da, azkenean, batzea, pisukide guztiak, ez, danok ados jartzea, eta, bueno, gure etxean energia lortuko du bendik, ez dakit, eguzkiaren bitartez, o haizearen bitartez, edo denalakoa, baina hori, energia berriztagarriak, eta hori, etxean jartziana. Eta hortik, merkatzen dute, dana lortzen dute, presioa geistea, gaztuana, ze askok, segun zenbateko izten duten, baita saltzeko hori izaten dute zarera, izaten dute, beraien komunitate guztirako, eta agian sobera izaten dute, eta hori saldu inaldute zarera, igotzen dute, eta hortik gainera diru bat atera, ez? Orduan, inbertsio bat izan daiteke, hori montatzea diru bat etxean hori jartzea, baina gerora luzera, prinsipioz, irabaziak lortzen txoso, kasko itxo. Deitxubiko zau, ez dakit zure portaleko... Guk ez daukau, baina nire portalien ezaututa nolako adian nik ez da iradoz egongo zian, honek dirua jartzeko... Esan minotzu, niriek batzutan ez daue, ez da, hilabeteko kuotie pagaten, ez dakite bestien dako adoz egongo zian. Bueno, platera, hemen txedauko kuskusa, oinarri bezala, gero jarra ditzugu gure barazkisak eta txitxiruak, eta gero saldatxo hau, gainetik botako zau, ze honek guztiko dau berriz gure kuskusa. Kuskusa behar dau likido bat, zapore ematen zen, saltza, eta berdin zegu, oiasko bat saltzan iken badugu, untxia saltzan, ero arrain bat, olako saltza amerikar batean. Ze bestela oso lehor geratzen da. Eta ez dauka zaporea, gehiegi ez dauka. Orduan. Hau, holan jarriko, igual perrexi japurtxo bat bai, ez? Gainean? Bai, ero, menda be, hemen ezitzaion. Atzo erabilen duen menda, honi ebe ezitzaion gaizketorriko. Ba ez, baina momentuz perrexia jarriko. Oso usain goxua dauka, ez da? Eta berez hau da, gure, udazkeneko kuskusa. Probauko? Bai, mesedez. Mendanetik hartzea zaila, baina... A ber, zaituko naz... Kostako zaitu betzea nire hau. Baina, zei gurekin, orain klasiko handi bat datorreta. Sagar krepak. Eta Afrikatik Euskal Herrira. Errezeta hau, nik zaizema jatetxetan inote dudan, eta gainera, egin behar dizuet, berdina. Sagar krepea. Krepezalea zara, Patri? Nik krepezalea naz, baina Euskal Herria ez nagoen zango, esan nagoen Frantzia aldera. Ez, hau guria da. Sagarra gurea da, Patri. Euskaldunak asmatu zuten. Sagar krepea gurea. Krepeak bai, hori frantzesa die, baina sagar krepea gurea. Adan, Eba eta Euskaldun sagarra. Hori da. Ostia, egan, Eba. Zaldibarreko bi. Bale. Ni hitz egiten bai zu Jenniferretaz, bestela. Bueno, nola ingo ditugun? Oso erreza. Horea prestatuko lehengo, naztuko ditugu esnea, irina, gurina urtuta eta bi arrautza. Birrindu eta hori pausatzen utziko du, oskailuan ero kanpoan. Gero jarraian, konpota errez bat ingo du. Sagarra zuritu, satitu eta azukrearekin da gurin pixka batekin utzi egiten. Gero krepeak sartei batean egingo ditugu, betegarri honekin, eta saltza askar bat. Izango dela gurina eta laranja patxarra. Gainetik bota, eta jan. Oso ondo, hain dugu plater gozua eta ointxe postria lagungarri buruan. Bi gozo. Bueno, orduan, esan dakoa. Lehenengo, arrautzak. Karraskatuko ditugu. Bai. Eta hemen, naztuko denak, osagai guztiak, Bai. Jak. Banik krepak egisa esan, erlazionatzen ditu da Frantziakinen nabilen bromatan, Bai, noski. A ber, guk Bretainara hainbat bidain ditu, galetak dira azkenean krepak, baina egiten dituztenak hartobeltz irinarekin, hori da ezberdintasun bakarra, baina bai, krepak oso frantzesa dira, eta gehiago esan, Frantzian badaude jatetxeak. Frantzesa edo ipar Euskal Herrikoa be esan geike, eta hola etxera urgiz deitxu. Frantzesa dira, hangoikoa dira. Eta daukatena da, jatetxeak, bakarrik krepak dauzkatena, dauzkazu krep gaziak, karta bat, ez da izema krep galdetak izaten dira normalean, eta gero gozoak. Eta horrekin egin alduzu, janari oso bat, otordu oso bat, krepekin bakarrik. Eta Bretainian tipikoa da,
bertako sagardoarekin jatea. Eratea. Bai. Erateko sagardoa ataltzen dizute, eta da bertakoa. Hemengoaren ezberdin. Bai, babitu, hau gero ingeike, gero hori programatik kanpo, honek sagar krepak, eta holan, sagardo edalontzitxo bat, eta oso kombinazio hona, ez? Sagardote epatu balzai, euren menuetan krepak sartzeko, ez dakit. Hombre, aukeran, batzuk modernizatzen da bizela eta, gero Iriazabal gazta eta Membrillo aparte, igual, ingeike horako gauzatxoren bat. Sagardotegietan, gaur egun sagardotegietan, aukera gehienak, aukera nola, esango dugun, barazki jalea ero badaukate, eta horako eskaintzak ia sagardotegi guztia dauzkate, ia jendeak esaten du, bueno, eta ardoa taltzen dizute, nik lagun bat guztan, eta esaio gustatzen sagardo bat, juntzan sagardotegira, kuadrillagatik, iten dan giroagatik. Eta esotzien bota, sagardotegitik. Zer bota, pitxar bat atarazioten, gaina pitxarra, ardo pitxar bat, eta barrura. Eta abeste. Oso ondo. Gustoa, gero. Oso ondo. Bueno, orea naztu, irabia gaioarekin, ero alaska batekin bezala, nahi duzuena. Nik aukera nahi dut irabia gaio. Eta nik aukeran nahi dut krep gazixak, krep gozuek baino. Baina ziur nau, sagarrakin be, gustatzen bijatela pila bat. Nik gozuak normalian, bakizu hau oso famatu dan krema, hau markarik ezin dugu esan, ze espadozkue ordaintzen... Kakaoakin egin da dagoena? Kakao eta urrakin egin da dagoena, espadozkue ordaintzen, guk ez dugu markarik esaten. Beraz, N. ordaindu txorieneko patrozinioa. Baina, Patri, hori txorienen egin da dukau krema hori, eta esango nizuke, saltzen duten hori baino, biagoa. Eta naturalagoa, eta osagaiak badaki gizkigunak zein dauzkan. Zepete besteak, auskalo, ze osagai dauzkan. Krepen horea listo. Zagarrak. Azkenean ingeike krepak ez, gazixak eta gozuak. Azkenean gure taluak moduan, edo Mexikoko burrituek moduan. Zuk sartu zeke txokolatia, sartu zeke txistorra, gazta edo gurosuna. Beraz, hortarako ondo dau. Egia da batzuk, oreari botatzen diotela azukrea, baita gozoak imar bai juste, eta nik gatz pixka bota diot. Ez diot azukreri bota, ze uste du ja nahiko gozo izango duela betegarrixakin, orduan, baina bai gatz pixka botatzen diot, ze beti zapore altzatu egiten du gatzak. Postreetan da, atzo aipatzen genuena, gelatina bakarrik ez dira postreen dako, eta gatza bakarrik ez dira lehenengo eta bigarren platorentzako. Gatza, bigarren postreetan oso ondo da, eta gaur egun modan daude txokolate, beltzak, gatze malutakin gainean, hori koska egiten diozunean. Nik probau nahen olako txokolate kenel bat, zan isoski bat bezala, eta zaukan oliba gainetik, eta holan gatz xafla batzuk gainetik, eta oso goxu ezauen, benetan. Zan sorpresa bat. Beraz, normalien, hau, zagarrai gozua emateko, zuk erabilbizu azukria, baina zagarrak eurak be, bakarrik erabiltzen die gozotasuna emateko postri, ez? Azkenean, azukria jatia esposu nahi, jendeak jarte ditzu fruitu lehorrak, eta fruta egosixak, eta ez? Eta zagarra asko erabiltzen da. Eta zagarran azal hau ez, bota inalda, baina zuek askotan zagartarta bajaten duzunean nola daukan gainean olako geruza bat brillante, osan gelatinosoa, hori da zagarran pektinetatik ataltzen da, zuek jartzen dituzue zagarra salauek azukre pixkatekin eta ur pixkatekin egosten, eta egiten dutena da, hauek egiten dute, loditu egiten dute ur hori, bere pektina botatzen dugu, eta egiten dutena olako gero gelatina antzeko bat, sortzen da, naturala, eta hori zagarran azaletik ataltzen da. Berez ez da gelatina edo ez da inungo karamelorik. Ez da, naturala, eta da zagarran azalakin. Hori egiten dutena asko, nola honek iteko, marmeladak iteko batzuk egiten dutena, nahita, sartzen diote, gero, zagarran azalak egositako likidoa, eta horrek gorputza ematen die. Eta hori, izan dugu txorien, badau nahieran aurkitzeko modurik? Nidak irala ez. Orduan, txak, beste etxeko lan bat, ematen dutzut, beste bat geixau. Ja, indogu, jaskoa satitziana, gero, zein biloen, gurina, etxeko gurina, bebai, ontsia, zagar tartia, igual, etxeko lan geixegin habilidatzen. Ez. Behi, gurin pixka bat hemen jarriko dut. Hau, gurina daukat gero saltza egiteko. Saltza, guk egiten genduen egia da oso grasa izaten zen, momentuan egiten genduen, eta inalda krepa egiteko erabiltzen duzuen sartai berdinean, gero bota gurin pixka bat hor, eta hemen aipatu izan dut. Frantzian lan egiten nuenean nik, han saltza guztiak ziren likido bat,
nahi beraiek nahi zuten zaporearekin, espeziakin, ez berde saldakin da indakoa, eta gero gurin pila bat. Eta loitzen zuten gurinarekin, gurina gorputza ematen du. Egia da, badala pixkat, ni astuna iruditzen zitzaidan, baina guk ingo duguna da hemen laranja patxarra daukagu, eta gurina botako du... Hau da, laranja patxarra, ez da ura, beraz, egarri xaba daukat, hori ezin dotetan, ez da? 40 gradu euska horrek. Gero txoriene bukatzeko supera proposa. Hori da. Ez. Eta handana, menier saltza bat bezala, ez? Menier saltza, hau... Hori kasixetarako da, ez? Bai, egiten dana da, gurina, eta limoi zukua botatzen diezu, eta gurin horrekin egiten dana gorputza hartzen du, ez? Botatzen diezu, bardina zelik. Nik hori liburu, euskal sukaldaritza liburu pila bat, bakitzu kolekzinua badaukatela, eta liburu frantzesetan hori agertzen da arrainakin eta zerbizatzeko, ez? Hori menier saltza. Menierra ezagunena da... Nik ez dut inoiz proba, baina irakurri izan dut, eta... Bai, miarraia, lenguado esan da erderaz, tipikoena hori da, ezaguna menierrera. Hori da klasiko haundi bat, betiko sukaldaritzako. Hori, hosteleitza eskolan, erakutzen ziguzten saltza ezberdinak, ez? Bat tartean zegoen menierra eta hauek buruz ikasi behar genituen, gaina, naiz eta gaur egun ja... Azterketetarako ja, ez da eramaten menierra ez da erabiltzen. Gaur egun jatetxe, ez dakit, jatetxen baten ataratzen dute, baina gehiago izango zen, eguneko menuan eta horrelako jatetxetan, menierra atatzen da, baina bestela, ja inok ez du... Da gauza oso afrantxesatua, ez? Edo joaten bazara igual leku batera eta aurkitzen badau arrai hori menier saltxeakin, izango esan oso, ez dakit, vintage edo oso... Bai, lengua, ez? Guk hemen egin izan du mi arraia menierrera, baina basan klasiko bat, ero hau lupia saltza berdea, ero piper beltze saltzarekin, hori izan honen klasikoa, subijanana, eta horako errezeta zien, baina hori garai batetakoak, gaur egun ja... Eta hemen ingo ditugu krepak? Hemen ingo ditugu krepak, hau utziko du hemen konpotatzen poliki-poliki, eta hori krepak egiten jungo gara. Nik beti ikusi izan dut, honek sartakin honek ematen dauela, zabal-zabalak diena, eta ematen dauela daukila horratz bat olan. Bakizu zeintzuk esaten duten. Bai. Paleta bat berezia dago horretarako, paleta berezi bat erabiltzen da. Baina etxian baldin bagauz, holako sartakin normal bat be, erabilireik ez da. Eta beti, araua izaten da, beti, gurin pixka bat ematen da hemen. Bai, ez itxasteko. Ez itxasteko. Eta lehenengo krepa bota inbar da. Bai. Lehenengoa bota iten da. Baina bota sakarrontzira? Bai, bota. Ero sukaldariantzako. Segatik, hemen iten du, hemen ingo du honen pelikula fin bat. Bai. Baina hemen gurina pixkat ez da erretzen, baina koipetsu geratzen da. Orduan, lehenengo krepa beti izaten da koipetsua. Bueno, bazuk ez bota sakarrontzira, ze hemen nina hau, gure Alex famatu da bedau kamaran beste aldian, eta... Bai, eta animatuko berak ez da nahi krepek botatzia. Bale. Bueno, lehenengoa bota iten dara. Jakin daizuen, beti lehenengoa bota iten dara. Bueno, etxien txakurra eman edo. Txakurra ze kulpa dauka. Zatik eman behar diozu txakurra erreta dagoena. Txakurra eman diozu ja bat ondo, beteta... Ez dut ulertu erreta zauenik. Erreta ez, eta goxua dago. Egia da gehiago, betu, pelikula hau gero desagertu ingo da. Urrengo krep guztietan iten dugunean hori ez da egongo. Ez? Baina... Ne txakurra jango zauen, benetan ez dut. Bai? Bai. Krepa jaten ditu? Arek dana jaten dago. Bai? Arek ze ez dago jaten. Pentsua. Bueno, ahora pentsua jango dute txakur gehienek. Hemen bakizu izan genuela lagun bat, ibiltzen zala, kompetizioetan honek txakurre kanikrosetan. Eta are zeuzkan ikerketak egin da txakurran inguruan, eta arek ematen zion, haragiko, bina. Energia ematen diola askoz gehiago, eta hori, frogatuta dago, txakurrak elikatuta badaude holan, oi asko gordinakin eta horrela, indar gehiago daukatela. Elikagai hori ditzen da barf. Saltzen dute, ez? Saltzen daue bai izostuta datorrena, baina nik txakurra ibe bai barf ematen dotzat. Eta hori, jate ditxu, nola ditu txori txikitxo honek kodornizak? Bai, galeperrak. Galeperrak, eta nik eroste ditxute arate gixan, 2-3 lau, hori da bere kapritxua, eta jate ditxu holan gordinek eta kentzotza burua, eta holan jaten dau, eta bai, da holan ematen jake. Bueno, bakusi oso lehenengoa hori... Hau, botatzeko modukoa, hau nik uste dut ez daula botatzeko, hori boten behar da. Eta ikusten duzu, ez dauka inongo misterio hori honek, holan, aldan krepa hona izateko alden eta finen egin behar da, trukoa hori da, eta, ikusten duzu, inongo gurinik gabe holako sartai on batean, ez dauka
arrazoi. Eta puntotxo hauek hartzen, azten direnean agertzen, txak, buelta emateko ordua da. Eta eskuakin, Bai, txerri hankan zaporeak beti... Hau bota inbida, goratu, Hori da, hori botatzekoa da, ero sukaldaria jatekoa. Utzi guzu hemen mordoska bat egiten juten, hau konpotatzen poliki... Betxo zako itxura, Aitor, sartu, hemen sartu, mesedez. Sartu, betxo, plop, karamelua eta... Hau da, ze hona gaurko eguna, Bai. Kuskula, mundiala eta hau ere, ematen du, gozo datorrela. Bueno, ez dakit, dozena bat edo zematin dituan, emozionatu naiz eta egia esan krepak behin martxa hartzen duzunean errez egiten dira eta askar. Eta gero jan ditxugunak, bai. Eta jan ditxugu batzu edo. Hor bai faltadia 3 edo 4. Eta oraindik, egin ditugun neurritik, oraindik beste 6-8 gutxinez hortik atatzen dira. Gero talde osorako. Hori da, eta hemen induguna da pixkat sardeska batekin, gure konpota zapaldu indugu. Orduan, oin ingo duguna da, hau, pixkat holan zabaldu, eta hemen betegarria, Patriziak esate zuen, holako krema, txokolate eta krema, hori klasiko handi bada. Bai. Txokolate eta ur krema gozo bat, txokolatea bera, holan pixkat urtuta ere zoragarri geratzen da, eta hau tipiko izaten da, hori, holan... Abeitu, holan irukitxo bat, bezala. Holan, bat Patrizian dako. Normalian hau, gozogintzarako eta gozotasuna emateko platerei, baina azukria gehitxu berik, nik ezagutze ditut modu batzuk. Bai. Bata, gehitzia fruta, azkenean lauki txikitxotan, eta horrek eman gotza, hau fruktosan... Bai, frutian azukria bera, ez? Frutian azukria bera, orduan gorputzak askoz behon hobeto toleratzen dau. Gero fruitu lehorren kremia bebai, txokolatezko kremia izan biharrian, bakarrik fruitu lehorrak holan birrinduta pila bat, eta koipe horrekin, horrei be, gozotasuna ematotza platerei. Eta gero kanela edo vainilla, ez? Kanela edo vainilla espezia bezala. Espeziak, hori da, baina espeziak orokorrean, bai azukera kentzeko eta bai gatzak kentzeko, Bai, hori da. Espeziak, danako gaitin medikoak endu badizu azukrero gatza, jolastu espeziakin, zaporeak altzatzen dituzte, eta horroban, igual ez duzu horren beste faltan botako, kendu dizueten gatza, ero azukre hori, ez? Irungo ditu. Horrek uste du batea eskua altzatzen, da, espada. Eta ointxe lehenengo saltxia dara ma. Bai, eta oin saltxia, sartaia hemen dokaz zutan, lehen krepak iteko erabiliduan sartai berdina, ez du beste basikin duko. Eta hemen ingo duna da, gurina urtu, eta gurina beldur gabe. Gurina ondo. Bai. Eta honek ez da azukria aukiko, baina ezkenean patxarrak badauka bere azukre natural edo badauka produktuak berak badauka azukria, baina ez dugu azukrerik gehitxuko hemen sartakinean. Angerzen egon ginen, Bretainean, eta Angerzen dago laranja patxar hau egiten den fabrika. Mundu guztirako Angerzen egiten da. Eta, Patri, ikusgarriena dana da, sartzen zaenean fabrikan bertan, ze laranja usaia dagoen. Hau egiteko erabiltzen dute, laranja... Naturala erabiltzen dagoen. Bai, laranja azalak, lehortuta. Azalak. Bai, laranja gozoak eta mikatzak. Eta hoiena, eta ze una usaia. Ni eros patxar zaldea, ni patxarrak ez zaizki gustatzen. Baina han dezegoen usaia, ikusgarria. Bueno, oin, hemen. Eta gurina bera, ipatu bida, gurin on bat aukeratu bidala. Mesedez, lehengo gunean, hemen txorienen izagoen olako anekdota da, zenik joan nintzen supermerkatura, erostera gurina, eta etorri nintzenean... Hori salatzekoa da. Bai, ez da. Nik uste salatzeko mokoa, Patri. Zezaukan artizau itxura bakitzu honek etortzen dira sapitxuri baten moruan, barruan, eta jartzen zauen, herri bateko izena, ez, kanpotik. Hor Asturias, mendian dagoen, eta hangoa esatuz, behiak, hau da, artizaua, bai, ja ikuste zeinu, gainera, Mari Carmen, ero Jose Ramon hangoa, Asturianua egiten hori, zagardo apurtzen zuen bitartean. Eta esan gauzat oso artizaua, etorri ginen ona, eta zan, zela esango zen moruan, zela ditzen dago, margarina antzerakua, eta zauzkan gehigarri pila bat, eta mantekila bakarri zaukan, 110. Eta beste dana zan, ez dakizan, olixua, palmako olixua, bai, beste, ez dakit. Patria, baina vitaminak eta mineralak zeuzkan. Baina hori saltzen zizuten. Bueno, holako gauza bat, txarra, orduan, saltxarako gurina ona, ez, alik eta
naturalena. Baina, eta artisaua benetakoa. Gurina izateko benetakoa, 2 osagai izan behar ditu, asko jota. Ez ditu osagaiak behar. Esnia, ahí está. Ba, ben dituzue, gure zagar krepak. Unin. Osua bat. Bat, osua suitzako, bai, baina... Asatzikin bida, pentsatzen holan bat osua anabela jan eskuakin. Hau ez. Venga, ba. Nikolan, erditxik moztuko, ze bete garrixa hor dau. Horregaz geratu zara, Bai, behitu hemen dau dana kontzentrauta. Unak, Ideal. Oso goxua. Ze menua ingo, benetan. Ez gara izango honenak. Baina, bueno, ez dugu gaizki egiten. Bueno, urrengo saioan gatoz. Hori da, eskerrik asko horregotearen. Eta berriro etorriko bihar, beraz, badakizue. Torritxo horienera. Bidali musu bat olan.